O grabatzen ari alda. Jesus Maria. Grabatzen? Ene, zein nik ez ditipi. Etxe honetan, kamarak azaltzeie, gutxi zen espero dezun tokixen. Nik ez den deritzen ze pasatzen hemen. Bueno, baina kamari piztut eta grabatzen da hola ba. Bueno, bideoa grabakot, eh? Hola, noize bozatete! Ja zuma denbora hon gabe, ja, faltan botatzen usten da asko gaina nik asko makizak ustetelako. Bueno, gaurko bideo hontan, bakiten ez jende askok, ondik ez dakira nola ikan, bizkotxo bat, a ber, munduko gauzik tipikona da, zukalde baten, zeinek ez dakik bizkotxo bat ikan, babadao jendie, ondik ez dakina nola ikan bizkotxo bat, eta nik, Iban Garziak, bideo hontan, erauzko justet, nola ikan bizkotxo bat erres, eta askar. Gaina, ba, bueno, nik demostrako tamen, zuen danon aurri, zukaldai onba naizela, eta nire pasu segiuz, danok, zuetako danok, bideoa bukautekun jakik mauzera nolaikean bizkotxo bat erres. Eta bueno, ba, bat ematen urti dinin, o bat ematei papelota txue nahi sortzen dinain, egin bizkotxo bat, erregalo bizkotxo eta ikusiko uste ze ondo geratzezate. Eta bueno, bai, geixo entretenu gabe, juen niko gea rezetie nolaikean ikustea. Hemen dakik uste, berdien osagaxek. Tin, pah! Baso bat eta erdi azukre, hiru baso irin, olixo baso bat, esne baso bat, hiru arrautze, eta bukatzeko lebadura sobre bat. Lehenik eta behin ingo duena izengoa hartu arrautze edek, arrautze denak, hiru arrautze, eta bol batea botako jo. Ikustez den bezala ni arrautzek buskatzen, kristo nola naiz, daket, talento bat. Eta gero botako duena izengoa azukri, taza bat eta erdi azukre. Olaxe, poliki jugu ega botatzen, azukri dena, eta ondoren hartuko deuna izengoa, ba, bueno, ba, minipin berra, o esatea ba, batidorie, hartuko du batidorie, eta batibu ingo du dana, kontuz. Batidorie zelema kauzte, ba, batire hartu lehetke txauzte, ba, tenedore bateo, eta tenedorekin batiu. Gero, botako deuna izengoa, olixo baso kaie, baso bat olixo, eta berriz hartuko du tenedorie, o batidorie, o dakai duztena etxin, eta berriz batibu ingo deu. Oen berriz, ez nie botako zu, baso bat ez nie botako zu, bizket, gusto poli bat emateko, eta berrize hartuko du minipin berra, batidorie, otzekizu azutin bezala, eta berrize batiu ingo deudena, ondo. Gira huarte, mezkla homogeneo bat. Eta hoen bukatzeko, hiru baso irin botako jau, baina bi baso irin bota da ondoren, ingo duena izengoa levadure sobrie bota. Hau da, bi baso irin bota, levadura sobrie bota, eta ondoren, faltazakun, irin basu, eh? Artara hobeto mezklako jau, solido danak, ogun hau zanak, hobeto esan da. Hola, ikustuzun bezala ni olako hitzek eta esaten oso ona naiz. Nire euskera maile oso ona da, ikustuzun bezala. Bueno, ba, oin batiuko deu, berrize batidorekin, gerau arte, masa homogeno bat inungo, ba, zati txiki gabe hor iskin inda hola, bale? Oin hartuko du nahizengo mantekila bisket, eta moldie hartuko deu, eta moldin azpixen mantekile bisket hola ipiningo deu. Hau da, mazie gero labea behin sartu da gero, ez pegatzeko, eta gero ba erres ertetzeko hortik. Gero bat irin botako xo, bola gainetik, pixket, pasau gabe, ez talako hau bizkotxun parte, hau gero ez pegatzeko da. Ikustatzen bezala nik ibiliet molde hau, formie dauken aloera formi, baina bueno, da, ozien molde ibilidezke uste, eh? Eta gero ba botengo deu mezklie, mezklie botako deu moldea, molde barroa, olaxe, lasai, hamen jai gueldu, nahuzte askar bota, nahuzte motel. Eta gero ipiniko duena izengoa labie, 180 gradutan, gutxo gora bera, ba, iru ordu la ordena hola. Baina, bueno, zue jun ikusten nola dijun bizkotxue, azken finin labien arabera dalako hau. Labie batzuk askarro ekebe, besti motelo ekebe. Baina, bueno, zue jun pixkeneka ikusten. Eta gero ja, ba, mentxe dake uste gure bizkotxue, ikuste uste bezala dauke, bueno, itxure ba dauke. Ai, ama, ze, oi, ontxe jango nuke, gaina dauket gose bat ontxe. Artuko nuke da, bueno, oi, ama, derra mateu ba. Bazue dake uste aukerie bat txetxinitxeko lako bizkotxo eder bat, asike ez du dau eta egin bizkotxua. Bueno, ba, hausik zin da dana, ikuste uste ze errez dan bizkotxo bat ikie, munduko gauzik errezena da. Ba, mendik aurra ez dake uste eskuzain, junzukalea, gaina dana dake joan osagase die, dana dake joan etxin, dana dake joan osagase gibili berri bizkotxo agunteko, asike errez inlezki jauzte, nadik jauzten danak eta nadik jauzten momento danetan. Eta, bueno, hausik zin da dana nire bideo honetan, espero dut guztau izena, akordau, segiu lezki duztela Instagramen, Twitterren, Facebooken eta Snapchatin, hor, ba, nahi uste, ba, nire errelato danak, nire eguneroko gauze danak, ikusten dut ikusten, ba, jendiei, ba, interesatzen zako lako.
Eta bueno, eskerrik asko bideo guztatik, eman atxegin dut guztatu bali mazatzen, komentau hemen behien, ba, zehir utzi dauzten olako bideoek, ba, berna aldeuzten errezetak eixo izotzie, eta olako gauzek diktan aldeza jututeta. Eta urrengo bideo arte, aio, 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 aio.